Zer da, ni euskalduna? Ni euskalduna biologo bat da, bertan elkarrizketak egiten dizkiogu 60 urte baino gehiagoko pertsonei, Euskal Herriko herri guztietatik pasatzeko aukera izan dugu. Eta beraiek elkarrizketa horietan kontatzen digute euren herriak jasan dituen aldaketak eurek txikiak zirenetik gaur egun arte. Non dauka muga, ni euskaldunak? Ez daukagun mugik, herri guztiak egiten ditugunean bukatuko da proiektua. Hemen edo munduan? Munduan esera dugu, ze euskaldunak azkenean mundu osan zehar gabe. Eskerrik asko eta zorion.